bueno, momentuz egiten ari garena da gure kabuz desinfektatzen ari gara dana, pertsona bat esertzen denean, ba garbitu dana, komunak ere, eta bueno, dana murriztuta daukagu eta bakarrikan ari tabernan kanporan egon behar zea. Goizean izan da pixkat, kaos pixkatekin, zen gauden danak oso nerviosu eta bueno, baina gero oso ondo. Eskaera eta dana oso ondo, pentsatzen genuen okerrako egongo ginatekin. Bai, jendeago bazo, bai, ba hori, menuak eta kainak hartzeko, kafeak, kafe asko ere, bai. Kafeakin ez dakizte gertatzen den, baina kafeakin izan da, ba hori, enespero. Nik ulertzen dut azkenean murriztu egin behar dela, zen bestela azkenean ez garrera berri daterako. Eta, bueno, eskatu, ba, terrazak gehiago ekitzeko plazan, eta, bueno, eskeskara asko ezin dut eukizen, azkenean nola gaude.